Oraingoan hemen Beñatekin gaude, ez dela? Zu, baina, nondik etorri zinen Burlatara? Ni Ataundarra naiz, Gipuzkoa. Ataundarra. Eta torren izan nuza, 85ean. Lan aldatu nuen onela, da, gero, 86ean ezkondu nintzen, da, arrezkerotik hemen dago. Aita Barandiaren herrikoa zela, hemen duguna. Oso, ongi ba, eta nola ikusi zenuen Burlata garai hartan? Burlata, lauti desberdina. Eta Euskaldun asko zegoen, baina gutxiago hitz egiten zuten. Gutxiago hitz egiten zuten gaur egun baina. Basaburuakoak, Ultzama, Erro, Ibarrekoak eta bi. Ni beti euskara ziten denek. Urte asko pasaren ez da. Eta gero, orduan, eta bazegoen tokiren bat hola euskaldunak elkartzeko edo kalean ezagutzen zen? Kalean, Axularren inguruan ere, ordoki eta zeginean. Noiren keiteken derola zerbaiten merienda edo gosaria. Euskaldunak ginenak hitz egiten duen euskaraz. Nik egunero hitz egiten euskaraz. Eta gero zu gazten artean ibilitako zara lanean ez dara, eta orduan belaunaldi berriak nola ikusten dituzu euskararekin? Oso ondo, zenbat gazte pasatzen askatasunatik, denak euskaldun jarraitzen dute, Zurekin beti euskaraz, ez da? Bai, beti euskaraz da, ezagutzen dut, eta emozionatik. Ena ez, plazakizuna. Eta nola animatuko zenituzke oraingo jende gazteak edo aurrek euskararekin jarraitzeko? Bilduta mintzatu. Badituzte aukerak izan, beste elkarte batzuek eta gero gaztetxea egin da orain. Hortan bilduta aurrera eginez. Mintzatzea eta aurrera. Oso ongi Beñat, eskerrik asko gurekin emateagatik eta segi ongi ba. Zueri.